Kaixo ikusentzule, gaurkoan saio berezia prestatu dugu, Arrasate musikal izango dugu protagonista eta bertako ikasleak eta kideak. Izan ere, alarma egoeraren ondorioz, euren urte bukaerako, kurtso bukaerako jai hori eraldatu egin dute, eta benetan jai berezia prestatu digute, etxetik egindako jaia izango dugu, ondorengo minutuetan ikusgai. Eta ikusten duzuen moduan, nirekin Edorta Aiastui daukat, bera da Arrasate musikaleko trompeta irakaslea. Kaixo, Edorta, zer moduz? Kaixo, hementxe gaude, bai, etxean. Normalean ordu hontan musika eskolan egoten naiz, baina gaur hemen etxean. Badago ja bilabete eta hola jarraitzen dugu. Hori da, zuek ere egokitu beharra eduki duzue pandemia honek ekarri duen egoerari eta zailtasunak izan dituzue, nola bizi izan duzue klaseak emuterako une horiek? Bueno, agia da pandemia honek hankaz gora utzi duela ustot mundu guztia. Ez bakarri musika, baizik eta arlo guztiak eta bizitza guztia apur bat hankaz gora. Orduan guri ebe bat ostokatu egin digu apur bat, lana apur bat, baina erreakzio honeko askarra izan genuen, eta goera barrietara moldatu egin gara, eta esan, zikinela, bideo deien bitartez, eta, sistema desberdin bitartez, klaseak ematen ez guztiak, baina ia gehienak. Talde handien, klaseak datak pipun, ez. Ezin izan genuen, baina bestela, gehiengo zein genuen, klase gaixo jarraipen normal bat. Beno, baina egoera honi esker, bestelako esparru batzuk lantzeko aukera eman dizuete, baita ikaslei ere, teknologia berrien bitartez, etxetik musika egiteko aukera izan dute, eta gainera gurasoekin eta familiakin batera, ez da, aukera hori behintzat eduki dute egoera honi esker. Bai, egoera hau izan da ustot, danondako ikasteko, ez? Bai maizuenarako, nire kasuan asko ikasi dut, teknologia usunuen ezagutzen, ikasleak egin ustot, hortan igual gehiago daude jarrita, ez? Baina bai asko ikasi dugu, eta esan, ikasleak eta bai gurasoak eduki dutela oso jarrera positiboa. Bai klaseak hartzelakoan, ikasleak egon dira motivazio eta atentzio handiekin, eta ni pozik gelitu naiz. Egindako, ez da klase presentzial bat, beti hobeagoa da, baina, itxura hona eman dugu klaseetai. Eta Edorta, nola okurritu zitzaizuen horrelako festa egitea, kurtso bukaerako festa egitea? Familien kontzertu hau dramagoa emitik egiten urte desente. Eta gainera, egiten dugu normalean, maiatza bukara aldera, aurten maiatzako eta beratzi edo gaukan jarrita kulturaten, baina, ezinezko izango zen. Orduan, ikusita konfinamenduan gaudela eta familia guztiak etxean sartuta, esan aukera ona, etxean daudenak, bentsat etxean daudenak, holako grabazio batzuk egitea, eta guru pasatzea, eta horretik jarrintzen, goienakin kontaktuan, purat ideia edo hori asaltzeko, eta hola egingo dugu, aurrera egin dugu, eta beste formato batean, baina kontzertu hori emateko, ez? Ilusio. Ideia benetan aparta izan da, pentsatzen dut ikasleak ere gustora hartu dutela. Ikaslea, batez beka gaztetxoak, holan apurbaia 15 urtekoak eta holan lotza gehiago izaten dute, eta gehiago kostatzen zaie, baina ikusten baduzue gehien igual ikasle gaztetxoak izaten dira gurasoekin. Ni uste, kasu hortan gurasoak ilusio gehiago hartzen dutela. Segun ze gainetan, txikiak txikiak izaten dute ilusioa, baina gurasoak ere bai. Eta guzi dugu, guziko duzue, lan oso polita. Atera dala, eta bideo desente daude, eta esan Arrasaten zaletasuna handia daula musika, orduan, berez, 15 bideo izango dira, baina eske, izan lehizken, ez dakit, 50-60 bideo lasai asko. Eta gainera, zaletasuna egon badago, eta askoren kasuan gainera, etxetik jasotako zaletasuna da, transmisio hori, ez da, izan gurasoak batera, seme-alabekin ikustea ere polita da. Polita da, unkigarria. Esan ikusiko, anedotatxo bat ondala 3 urte, izan genuen, familiako kontzertuan, aitita, alaba eta ilobakin, 3 generazio batera jotzen.
izan zen momentu baina unkigarria. Oso unkigarria izan zen. Aitita hasi berri musikan ginera, egizen bat urte izango du orain, baina zeraman instrumentuan tromboia. Urte oso gutxi, eta animatu zen, bere hilobekin eta alabakin jotzen. Eta alaba abeslaria da, eta izan zen momentu oso polita, oso. Momentu ederrak utzi ditu zalantza gabe, kurtso bukaerako jaialdi horrek, eta momentu politikak ere jasota geratu dira betirako etxetik egin duten grabazioei esker, eta edorta, hasi egingo gara, poliki, bideoak ikusten hori izango da honena eta, ez da? Izan ere, hori da, listo, bai. Etorri gara bideoiek erakusteko gure ikusentzulei. Hori da, lehenengo zatian, edorta oso bloke polita da, berezia, izan ere sistema benetan berezi erabili duzue, euskal kantak entzuko ditugu jarraian, baina esan moduan oso sistema berezi bat. Azaldu guzu mesedez? Bai, da, astero metodologia bat. Azkenian musika metodologia ikasteko metodologia berezi bada. Azkenean hizkuntza da, berdina da, darondako musika dala. Hizkuntza azkenean musika da, baina metodologia desberdina da. Eta, apur bat, arazo gehiago duten ikasleentzako prestatua da. Da, metodologia bat, non, piano erabiltzen da gehien bat, eta teklanetan koloreak agertzen dira. Orduan, tekla bakoitza nota bada, baina kara honetan nota bakoitza dauka kolore bat asindatua. Orduan, beraiendako errezagoa da koloren bitartez notak identifikatu eta egiten dute, koloren bitartez landu. Gero baita, erabiltzen dute asko perkusio instrumentoak, ritmoa eta lantzeko. Eta esan, egiten dutela kurtso bukaeran, aurten ez dute egingo, baina kontzertu bat antolatzen dute urtero, eta ikustekoa izaten da. Ikustekoa izaten da, zelan egiten duten urtean zehar, eta lortzen duten emaitzak, oso politak. Eta sistema hori, hasi zer ondala urte asko, Joseron Vitoria, hau da, hemengo musika eskolako irakaslea izandakoa, eta Argentinatik dator sistema hau, hartu zuen olako kurso berezi batzuk, eta etorri ziren ikasle pilo bat, eta jarraipena eman diote beste batzuk. Izan ere, urritasuna daukaten pertsonendako musika benetan terapeutikoa dela, eta benetan sekulako onurak dakartzala musikak diote. Horrela da? Bai. Eta gainera, guk musika eskolan lortu nahi duguna da, haiek integratuak egotea edozein taldetara. Edozein taldetara gu daukagunak. Gaur egun 13 talde dauzkagu, eta eguna da, sistema asterokuak, kontzertuak, gurekin bandakin batera egiten dutela, errebentari dantzan ateratzen direla. Orduan, haiendako musika da, eskape bat eta oso asko ikasten dute. Balore asko ikasten dute. Edorta, horrena izango da ikustea, zelako lana egin duten kurtso honetan zehar, eta euskal kantuekin gozatzeko aukera izango dugu lehen zati honetan. Oso ondo.
ona zorion bat, zorion bi, nire prima Mairenentzat. Letraren asmakaria eta doinuaren asmakaria Jesus Markaide. Eta gitarraliak Goio Markaide eta Ander Itzagirre. Beno, sekulako lana eta ikuskizun polita eskaini digute. Bigarren zati honetan, Edorta oso ezaguna bilakatu duan telesail baten kantuak ikusiko ditugu jarraian, askotariko instrumentuak protagonista direla. Hori da, da telesaila bat, ni atzo galdetu nion, bai nire emazteari eta semeari hori buruz oso entzun daukan, La Casa de Papel eta holan, eta, bai, biazeago eta horrek tema hori asko entzun dago, eta gainera oin konfinamenduan asko entzun izan da abesti hau, eta hori, aprobat komentatu zidaten zeo zer, eta bai, ikusten dugunez, gitarrista batzuk, eta biolinakin eta sartu dute tema hori, ez? Eta erabili dut. Oso ondo, entzun egingo dugu jarraian, La Casa de Papel telesaileko soinu banda hori. Oso ondo.
Bueno, Edorta, eta zuek pixkanaka ekaina hasieratik normaltasuna edo abiatu duzue eskolan. Bai, bueno, asmo daukagu ekaina hasieratik behintzat klase individualak hastea. Bai instrumentukoak, o kantukoak, eta aukera emango dugu. Ez dugu derrigortasun bat emango, zari, bueno, usten dugu situazioa zer den, ikastolara batzuk ez dira joaten txikiak, orduan aukera emango diegu nahi dutenak etortzeko. Eta gero, bueno, esan oraindik talde instrumentalak eta batzuk ematen dute apurtxo bat talde txikiekin, baina dana online, ez dute egiten presentzialki. Lenguai hizkuntza jarretuko dugu berdin, presentzialki ez, baina, bueno, beste sistema batzukin ematen. Eta baleta da apur bat, gelitzu dena apur bat, ez eman, ez? Baleta daukagu ikasle pilo bat, baina talde handia dira, behar dute mugimendu asko, eta klase bat egiteko internet oso zaila da. Eta gero beste asuntutxo bat, tailer musikala. Tailer musikala txikia dira, da, 5-6 urtekoak, egin zerolako frogatxo bat, danekin, behin, eta, inkluso gurasoak konturatu ziren oso zaila, zala, mugimentuko ariketak egiten dituzte, retardotxo bat dago, badakigu retardotxo bat dago, bai imaginan eta tal, orduan oso izaila izaten da, orduan zen genuen, atzera botako. Baina bestela, hori, asmo daukagu ekaina hasieran, venga, denok musika eskolara nahi dutenak, beni behintzat gogoakin lanera joteko, eta etxean desberdin, asko hemen daude txikia dauke, alaba txikia, normala jolastu nahi dutela, bestea nagusiagoa, baina orduan, zarata asko eta badakizu. Bartotxo bat ez. Pixkanaka normatasun hori ere denok eskertzen dugu, Edorta. Bai, eta jente desberdina, betiko jentea berriro ikustea, gauza asko, ez? Gauza asko da gira. Naiz eta jasik gare, karera irtetzen, baina, lanekoak, egiten dugulako bileratxo batzu, baina, ez da berdina, ez? Oso ondo, Edorta. Beno, aurrera egingo dugu, doinu gehiagorekin, izan ere, jarraian entzungo duguna bestia oso ezaguna da, ezta? Ze soinu bandetan ez dago Titaniken abestixa? Titanic, bueno, mitikoa. Bai. Eta gainera hauek, uste dut jarri dutela, kiston esmeroa, jarri dute kiston argi, eta fondoak, eta hau, Maidagan familia gainera dana dira musikoak. Badago, hor, Iñaki Maidagan ikusten zuen flauta joko du, eta irakaslea da, Elgoi Barren eta Esploratzan. Irakaslea flautakoa, Goika Boluko zuzendaria, eta gero dago beste bat ilargi, ikia, hori gitarakin hasi da bai, ez du parte hartu, baina musikaria da. Eta ama abesten du Goika Bolu, familia hori dano musikaria dira. Eta egin dute, lan polita, berez. Hori, Titanic hori, pelikula hori apur bat espresatzen, ez? Edorta, desiatzenago ikusteko, beraz, honena izango da, ikusentzulei ere eskaitzea Titaniken bertsio ederra hau. Bai, bertsioa, oso ondo.
Edorta, eta pianoa, egia esan, zein musika eskolatan pianoak ez dauka alako, zaletasuna, jendeak pianoa ikasi nahi izaten du, instrumenturik desiratuenetako bat da, okerrenago, ala da? Bai. Betidanik musika eskolan eta pentsa dauzkagula 4 irakasle pianoskoak, ni trompetan bat, bestean baina pianokoak eta biolinekoak desente dauzkagu. 4 ikasle, bakoitzak iaia 100 bat ikasle egongo dira piano ikasten. Azkenean instrumentu polifoniko bada. Eta azkenean hor egin dezakezu, momentu berean, nota ezberdinak jo, orduan badauka bere xarma. Ni hasi nintzen behin trompeta ikasita, baina behar da, apur bat edatia sartuta, eta urte bare bat, baina polita da entzuteko, joteko, ez da erresa, baina, azkenian instrumentu polifonikoa da, eta asko gartzen dute aukeran bezala, inkluso bigarren instrumentu bezala. Azten dira, paisesko edo sokasko instrumentu bat ikaste edo perkusio, eta gero bigarren instrumentua hartzen dute pianoa, eta beharrezkoa da. Gero, inkluso ikusi olako gozak egiteko, ez? Ni imaginatu bantxean, trompeta, baina igual ikutzen mot beste bat, instrumentua joten, azkenean, askotan, pianoa da laguntzaile bezala, ez? Egiten du laguntzaile bezala, beste instrumentu bat, baina, askotan solista da, instrumentua. Baina laguntzeko instrumentu atsegina. Ederra da, benetan, eta gainera, agian ikusiko duen moduan, 4 eskutara pieza eder bat pare bat entzungo ditugu. Hori da. Ia nola den 4 eskutarako pianoko pieza hau. Oso ondo.
Edorta, pianoa ederra da, baina hain ezaguna edo ospetsua ez dan biolina ere benetan ederra da. Eta hor badaukazue eskolan halako metodologia berezi bat, konta iguzu? Hori da, lehen esan dugun bezala, astero metodologia zegoela, orain beste metodologia badago, baina biolina ikasteko. Bakarrik biolinan erabiltzen da, eta da Suzuki metodologia, eta normalean hasten dira 3 urtekin. 3 urtekin biolina ikasten. Hortarako, 3 urtekin, gurasoa be implikatu egin behar da, gurasoa hasten dira klasetara, baitzat, txikien edo posturak ondo ikasteko, nola jarri behar duten arkoa biolina, postura arkoarena eta guztia. Orduan, esan dezakegu, txikiak ikasten dute eta gurasoak ere bai. Batzuk, inkluso, egin dutena da jarraitu biolina gero ikasten. Behin alabakin edo semeakin hasita, ja praktika bat hartuta biolina ikasi. Horak ez da esan nahi, ez duela egiten Suzuki metodoa txarra izango danik, edo ez, batzuk hasten die 6 urtekin, biolina ikasten, eta normal, baina, da metodologia bat, ez da oso ona dela. Ni uste dut, adin hortan, gauzak egin daitezkeela, eta emaitza onak lortzen dira. Bai, aditue gainera, esaten dute, txikitatik dana xurgatzen dugun esponja garela, eta ikusterekin ere gai garela ikasteko gauzak. Bai. Nire hasi nintzenian beti, egiten genuen gure denpora solfeoa 3 urte, eta 10 urtekin hasten ginen instrumentua ikasten. Gero irakaslea sartu nintzen eta esan ziguten, hori ja 6 urtekin. Beldurrakin eta ez, konturatu gara, inkluso 6, 5 bai, zaitik ez, musika ikasteko. Bikain, biolinak dauka protagonismoa urrengo bideoan, beraz, entzun egingo dugu, hainbat abesti dira, biolina esan moduan protagonista, Edorta, eta aurrera orduan zati honekin ere. Aurrera.
Arrasaten musikarekiko zaletasuna handia da, familia bidezko transmisio ere badago, eta hurrengo protagonistak ere, González familiak txiki-txikitatik musika izan du etxean entzun gai, eta eurak dira hurrengo tarteko protagonistak, Edorta. Hori da, hauek uste dut parte hartu izan dutela urtero. Antolatu dugunean familiako kontzertua, lau dira familian, eta laurak parte hartuko dute. Aita pianoan, eta gero alaba eta ama uste biolinan, eta gero txikia biolontxeloan. Osea, polita da, ni uste dut ikusi. Momentu horretan, familiako guztiak etxean egonda, ikusi momentu polita, eta, bueno, egin dute lan oso politxa, eta gero pieza oso politxa da. Kanon de Patchbell mitikoa da, eta lan oso polita egin dute, entzun dute, eta polita da, oso. Entzun egingo dugu, zuekin González familia. Edorta, pixkanaka, amaierara iristen ari gara, eta amaiera egin horretik, askotariko ereserkiak egon dira pandemian zehar, eta horietako bat entzungo dugu saio honen bukaeran. Hori da, esan duzun bezala, abesti asko erabili dira, ez? Bi hilabete hauetan, bizilagunen ilusioak eta probak berpizteko, eta hause horietako bada. Ni asko entzun du, betiko hori duodinamikoren resistide abesti hori asko entzun da, Ortizier, lekudanetan, eta hau ere, ni ustot, egindan abesti bat, hortarako eginda apropos, ez? Eta, zelan Susana, abeslaria, abesli fina da, musika eskolako ikaslea da, eta bera alabakin lan oso polita egin dutela.
Bikain edorta, plazer hutsa izan da egindako lana ikustea, egindako lanaz gozatzea, segi horrela, lanean, etxean, eskolan alden heinean, eta debagoien dardanok zuen doinuekin alaitzen. Espero ikusentzulei tartetxo honek animoak eta umorea altxatzen laguntzeko balio izana, plazer bat edorta, laizter arte, eta badakizu, eroser proiektu daukazule eskuartean, hementsi izango gara zuei ahotsa emateko. Hori da, zuei eskerrik asko. Eskaintza hori entzuteagaitik eta aurrera egiteagaitik proiektu horrekin beharrezkoa da, eta, bueno, behintzat, kontzertutu bat eman beste formatu batean, baina behar genuen, zer egitea, eta eskerra bezuei. Oso ondo, eskerrik asko, eta zuekin, bada pandemia honetako erezerki izan den abestietako batekin agur esango dizuegu. Oso ondo. Días tristes, nos cuesta estar muy solos, buscamos mil maneras de vencer la estupidez. Meses grises, es tiempo de escondernos. Tal vez sea la forma de encontrarnos otra vez. Pero son las 8 y has salido. Aplaudir a tu ventana me dan ganas de llorar. Al vernos desde lejos tan unidos, empujando al mismo sitio, solo queda un poco más. Volveremos a juntarnos, volveremos a brindar. Un café queda pendiente en nuestro bar. Romperemos ese metro de distancia entre tú y yo. Ya no habrá una pantalla entre los dos. Y después de pasar la cuarentena, habremos hecho un puente que unirá mi puerta al empezar la primavera y la tuya que el verano me traerá. Volveremos a juntarnos, volveremos a brindar. Un café queda pendiente en nuestro bar. Romperemos ese metro de distancia entre tú